Emakume kirolari bat izango dugu gaur saioan. Surfa egiten du eta joku olimpikoetan izango da aurtengo udan. Hore bada gaur Janire González Etxabarri gurekin izatea gure platoan. Gora surf! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Janire, zorionak azteko eta behi. Zer moduz? Ondo. No se puede pegar, no. Earrein dezuena, ez da? Bai, kiston aldi deu, nik uste inorek etzula espero, así que oso ez da, olimpiadeta, bueno, Parisen dia, olimpiadak, baina zuek gainea beste no baitea, zoazte golatuan bila, ez da? Bai, guzagoaz taitira, Polinesia Francesa, egia da oso urruti da baina, bueno, hola desiditu du, así que gogoaz Eta ze, gose gorreko olatuak eta txikillak irutze zitzaizkizuen, eta ze, derrementean Polinesia, Eundo golatuan bila. Justo udara da, orduan udaran, hause gorren da, hemen diganez da dolatu asko, así que... Eta area zuazte golatuan bila, eta ze txitxare jarri altzaizkizuen, Eundo golatu hartu berdezu, ez da? Kiston marroia, Kiston marroia. Kiston liada, aurre ateako zea, lasa egon. Zukalden zemuz moldatze zea. Gaizki, mekatziz da, mar. Da gaur ingo deuna da txitxarrua, ontzen jarriko deu, gio piperra dehar bat, eta hori danakin aliño bat ingo deu gainetik jartzeko, eta aldi berian basure lorpenak esautuko ditugu, eta nola ez, aurtengo olimpiadetan egongo gea, Zarauzko eta Zumaiko bi surflarikin. Adi, 3 euskaldun, bestia nungoa da, Endaiakoa, Hondarribikoa. Bueno, hori dana zitzen ingo deu, eta aldi berian zukaldatu. Adi, lagunak. Bueno, lagunak eta Janire, garatuko izuet pausuz nundik noa ibiliko gean errezetaiteko garaian. Ingo deuna da txitxarro galanta, ikusi zuet txitxarro ondila, hain presiatua dana, ingo deuna da garbitu, eskata aukenduko jo hemendikan, lomito garbi utziko deu, eta gero botako jo limoia eta ontzen utziko deu. Limoietan ondukoa ordula ordentxo bat, eta gero ingo deuna da piperradan gainean bukatu. Hemen ere bai majau bat ingo deu. Hemen dakaun batzuia eta piper mina hauekin, majau bat ingo deu, gero nahi bisitasun pixkat emateko. Baino, bukatuko deu txitxarrua, hemen dakau tipulina, dakau piper gorrilla, berdia, eta badatzuak. Horrekin piperra da bat ingo deu, dana ondo erregoziko deu, eta dena indada honian, egongo aia gure txitxarrua onduta, eta hor piperradan gainean vaporian bezala bukatu ingo deu. Eta hori platera aratuko deu, baino hori alinatzeko ingo deu hemen alinito bat. Nola ingo deu? Urdai azpikoa txiki ingo deu, tipulina ere bai, tipulina eta baratzuria ondo erregoziko ditugu, gero botako deu urdai azpikoa, eta hori txukuna da honian, ja botako deu tomatia konkasein da, hori da zuritu eta lauki txikitan inda, bertara botako deu, goxatuko deu pixka gehiago, piperrare bai garbituta botako jau, eta hori gutxi balitz, ardotxuri pixka botako jau, goxatuko deu, eta hori erabiliko deu gero plateran gainetik botatzeko, ados? Eta hau da nahi den bitartean, mingaina eman da emanen bideo gara, bale? Bueno, hasiko geana da, bueno, ni hasiko naiz arraia garbitu, eta bueno, zu arraia, zu beti txasuen zabiltza, horien laguna izango zea, ez da? Laguna bai, baina garbitu bet, nekatzi lamar. Bueno, bandi arraia garbituko bet, eta zu piperrarekin lagunduko jazu. Hemendik anatako ditugu lau ale, batzu janak, zuritu eta txikitu ingo ditugu. Eta gero jungo gara gainontzekoakin, bale? Ongi? Ze, harrar ikusten zu, bai. Ez dut izunaz. Ez dut izunik batzu bat. Bueno, betu, hola itea, hemendik txortena daka, itmate jau bihatza sartzen deu, eta aliak ateatzitugu, bale? Aliak ateatzitugu nian, erakutsingo izut. Hola nik zoz, erakutsiko izut, zunik erakutsi rantrinean egun bat iten, Bueno, betu, hemen dazkau ja lau ale. Eta lau ale hauek ateatzitugu nian, ondo zuritzeko nik ite jotena da. Atzegaldiak endu, golpe bat emate jot, eta ja hau, ja erre zuritzen du, bale? Hemen dazkazu urrengoak laurak iteko, bale? Eta ni esan bada bezala, arraiakin hasiko naiz. Bueno, hainbeste lorpen eukituzu, Janire, hain gaztetatik surfian guantxe zedakazu, 18 urte? 19, jope. Eta ja Europako txapelduna 3 bider, ezta? Ez banaiz nazten, juniorrian. Hombre, guandik oso gaztetxua zea, etorriko ja bestiak. Eta geho pantinen irabazi zenuna egundokoa izan zane bai, ez da? Horik izan izan zan, azkenean, txantzan, lehenengo kuezia, hortaz aparte, pantinen, beti izan dala, kiston txapelketak, kiston
munduko honenak etorri dira betidanik pantinea, así que egia esan kistuna izan zen. Kistuna izan zen, egia esan, QS bat nahi du esan, Bigarren maila, hirugarren maila izango zen, baina ja munduko mailako txapelketa bada. Eta, bueno, eta hori eta gero etorri da lorpena, funtzia bueno, lortu ezue zailkapena olimpiadetako. Hori, kistona izan da, ez zen duten espero, horren bila juntziat eta etorri da, o nola izan da historia? A ber, nik ustez, Nadia da handi bai juntziala horren bila, ni nola lesinotan joan. Bai. Etzaren. Zen eukan hainbeste... Osa, ni gainean lehenengo mundiala zan. Orduan nire idea zan, jutia, disfrutatzea, azkenean, kiston ekipuak egin doa zen, dana gaztia zian, osa hori, kiston goia izan zan, kiston ambientia auki genuen, da ni hortan joan, osa, disfrutatzea. Gozatzea. Belaunakin ritmoa hartzea, eta, bueno, azkenean gertau zan, ez genuen bat espero, baina, bueno, ezin duke jau. Ona. Eta zezan bihar nizun. Bueno, zoazte, noiz zoazte zehazki? Guaindala hilabete terdiola etorri da garaipen hau, baina zehazki udan zoazte, ze fetxetan zoazte eta nola zoazte? A ber, txapelketa da del 27 al 8, o sea, del 27 de julio al 8 de agosto. Bai. Baina gu jungo geha, suponitzet, entrenamentu bat itea, lehenotillo, ekainan edo. Eta hori, txapelketan, ez dakik guandikan nola zaingo gan, ze, karo, nola dana Parisen dan, Daku Parisetik 15.000 kilometrota dauden, ez dakiu eserre, oza, ni idea. Ez dakizu gandikan eserre, nola jungo dan zehazki. Zero. Orduan, suponitze deu, irekieran Parisen oberko deula. Bai. Presentazio egiten hola, no? Bai, hori da, azkenean, zeremonia, mitiko gozakit. Banderakin, da Espainiko beste deportista guztiekin, baina egia esan, oza, ni idea. Ez gaire sortaz pentsatzen, azkenean, ez dago ezer gure esku hori dana komite olimpikoan esku dago. Esan dagoak ina hemen, ez da? Eta pixkat ba, hola. Bueno, nola jungo da txapelketa? Zenbat zailkatu zaudete eta nola izango da historia hango olatuan? 24 pertsona daude, klasifikauta. Bai. Hortik, herrialde bakoitzetik 2 pertsona alia jun. Bai. Orduan, 2 neska o 2 mutil, gure kasuan 2 neska da mutil bat. Eta han txapelketa, suponitze dugu, txapelketa normal bat izango gala. Ustet kruzero bat jarri behar duela, gukan loiteko, jateko, bizitzeko. Bai. Eta pixkat, hola. Ez dakigu ere asko. Ez dakizu asko, eta da honagin aurrein, jun olatu honak hartu. Bai, ezin dizu asko esan, así que... Osea, ez dakizu zehazki, ozema manga izango ya, mentu-meno baten kontra, o launaka, o nola sartuko zeaten? Hasieran, irunaka edo izango gala. Bai. Eta geho... Lehenengo rondat galtzeuenak, repeska bat dukiko ja. Eta gero ja, ustez binaka, baina ez dakit du. Eta tanea zenbat zoazte, zenbat mutil da zenbat neska. 24 mutil da 24 neska. Horrel ja latza da, ja munduko 24 aurreneko taneotia, eta hor topatuko zean emakume kainerakin esatean bezala, zeatikan, hor bai datoztela lehenengo mailako zurlariak, ez da? Ba, ez gero bi modu klasifikatzeko, dala lehenengo mailako surflaritan lehenengo sortziak, ez dakit nola dan, eta beste modua gu klasifikatu gana dala munduko txapelketa izan dala urtean Puerto Rikon, eta lehenengo urtean Salvadorren. Lehenengo urtekoa zan lehenengo europeua, mutiletan Gonzalo Gutierrez hortxe ontzan, eta banezketan pixkat urruti bilizian. Baina, bueno, gero aurten, zan, txapelketako lehenengo sortziak nesketan, eta lehenengo 5 mutiletan, eta horre datu da nita Nadia, así que... Ze hona izan da, egia esan, hemen Euskal Herriko zurlari guztientzako aritzekintzun bezala bere garaian eundoko arrakasta eta hor gelditukoa betiako, zuekin dezuenare betiako gelditukoa, Betiako olimpikoa gara, Bai, oso ona, ikiarria izan da. Bueno, eta bertako olatua, area, nik ezautzen dut olatua, baina ikusita, olatu hori ez eta hartu. Taupoko olatua da, ez da? Zer, hor prestaketa zendua bihar dezu, bueno, zu zendo zaude eta indartu zaude, baina buruare hotza eman bihar da area, ez da? Bai, nik uste oso garrantzitsu izango gala, burua oso preparatuta jutia, ze etxe daude dituta. Azkenean, zuk bakizu, hemen solatu dauden, zautza txikila, horrua txikila, adana txikila.
Oain playa gris, roka puta, eta holakoak ematen hasi berko, ez da? O roka zurda, o esatean nahi, ez da? Roka zurda, bai, lo único esta temporada, baina, bueno. Ze ona. Zeratik, bueno, kontatzeko jendiai, ze karakteristika dazka olatuak? Ze desberdintzen da hemen olatu batetik, adibidez, ondartza bateko olatu batetik, olatu horretara? Bueno, azteko korala dala, ez da... Korala da, arroka, aitza dago azpilan, ez da? Baina pintxuakin, bizilla gaina. Hori lehenengoz, osea, horrek azkenean, geztu asko kubritzen, orduan, eroitze bazea edo zer gauz aldezu... Egundoko bezarka da eman koralai. Gusta gauzkoa korala, muchos cariñitos. Cariñitos. Baino... Eta gaina geho limoia, mamior da gaina, mina ematen bazo, ez da? Mina zeanean koralakin, esaten du ez, ni gertatu izaintai gaina indozenzial den, koralak harrapatzen baizu, geho infektatu itea mordo bat, eta ateatzean nian limoiakin igurtzi behar dago, limakin iten duean, eta kiston bina emateu, kiston bina emateu, baina, bueno, inbiar bada, inbiar da, eta aurra, bueno, eta korala, ze iten du horrek, ba, nola hor koral bada, eta koralak iten duen, ehundoko koska urazpian, horrero etortzen da olatua, eta hemen, ba, pixkanak apuzkatzen anaztea, han, deitzen da, eslap da bezala, eta hori da, olatua, momentu baten altzatzen da lagora, eta ehundoko tubo egiteu gaina, ez da? Bai esker eta bai eskubira. Eskubira bai? Eskubira ez? Ez dakit. Eskerra gehiago, igual. Nik ustez beti da nik eskerra izan dara. Baina bai, hori. Azkenean da, batez ere olatu bat ez gaudela ohituta. Bueno, nitan nadia ez gehon, handik kasuan, handi bai ondalaan. Orduan hori, pixkat. Horrek da, azkenean inponi huiteu asko pila bat, así que... Bueno, baina preste hongo zea, ez da? Preste hongo zea, eta zer remedio, ez da? Preste ez, baina, bueno, ez da remedio. Eta horre bai, azkenian, zuzua zenian futbol partidu batea, osoaz basketeko partidu batea, ba kantxa hor dago eta geldik handago eta beti antzekua da. Baina hemen, alda egon 2 metroko olatu bat, metro batekoa edo 4 metrokoa. Orduan, hor asko aldatzen dira panorama, ez da? Bai, gaina, bueno, bakarrikan 9 egun daude, baina 9 egun horietatik 4 bakarrikan alditeu, bueno, aldia erabili, osea, ez dakit bat, tema telebizio... 9 egunetik 4 honenak erabiliko dira. Orduan, karo, vas sin saber, o sea, igual dago metro bat, ojalá. Eta esateko gaur ez da ingo bi arriru daudela, eta zu... Osa, zu nahi oso pixka lasaiago dotia, usten dezu abantaia gehiago ikikoituzula aurreiteko? Ba, nik usten danak nahi deula, handik ine bai itzaiten da, hori handik esperientzia dakala, beak nahi hori, metro bat, metro terdi bi, dala, teaupo polit bat. Ez que hori da karratua da olatu, bider bi, esateana, ez da? Eundoko, esatea, ez da bi eta hola, bi, bider bi. Ez. Eta gaina hor, nik ustetzen hau zondo prestauta joan bertzea, eta mentalkire bai, zeratik, hor formula honoko karrera baten sartia bezala da. Hor... Esaten zuen bezala, oso hotze hon bertzea, olatuan sartu eta linea hartu eta kiston tubazo egiteko, ez da? Ja, nik usiko ja nire urteko tubo ega ondien egiten. Bueno, hemen indeuna da, lehendabiziko urratzak inditugu, indeuna da behitu, hemen indeten bakala da. Txukun jarri txitxarrua, espina danak enduizkiot, azalare bai, eta limoian ontzen utzi dut. Zuk, batzu ja osondo pikatu ezu, ingo esuna da, patertxo onta pasa. Zatik, lehendabizi piperra jarriko ditugu martxan, da gero botako jo batzu ja. Eta ingo deuna da bitarten jun, erreportai bat ikustea. Ados, Santa Maria arrandeira jungo gea, eta gaur, arrainakin gaudenez, ikusiko zu, arrai urdinak eakutziko izkigu. Ze gauza, eharra, guazen bertara. Kaixo, Joseba, bueno, maitea naiz, Santa Maria arrendeikoa, eta gaur erakutsiko dizuet arrain urdinak zein diren. Batzutan aukerak joten dira, arraik joten dira, bastatzutan arrai gutxi jo, kasu honetan dazkat bertako antxoak, getarian arrantzatutakoak, atun gorria, almadraba, famatua da, txitxarrua eta izokina. Arrain txurietikan urdina diferentzia asko dago, saboria fortio dutelako. Grasa gehiago dute, omega 3, omega 6, eta karakteristika osasuneako oso nadia, eta aprobetxatuz saboreare oso nadakate. Gaur egun jende askok eramaten du salmoia, eta aukera dazka, adibidez, plantxan iteko, labian, marmitako egiten dut ere bai. Atuna hori oso famatua da. Leheku guztitan badakaztu de. Askok plantxarok ibiltzen dute eta xuxi eta gozek iteko ere bai. Bueno, txitxarroa da gauza milagroso bat.
Zenbat, hilabetiak ikusi gabe, beti izaten dira txikillak eta jendia denak nahi dute txitxaurra hundila. Txitxaurra hundila eta ez da saltzen bazkenian, mira, gaurko topatu da. Hau bertakoa da, hau da San Juan de Luzkoa eta ekartzen dute kofradiraino, bueno, suertez ekarri dugu. Bueno, antxoa garaia martxuan hasi zan, eta oan egongo da, pues, udara asteako. Bueno, ni egunero, kofradiatik etortzen naiz goizian, 6:30 aldeako, eta, bueno, puliki mostoria montatzen dut, eta arrandi irekitzako bideotxo bat prestatzen dut, eta WhatsAppeko estaduan jartzen dut jendeak ikus dezan. Bideoan asuntua izan duzan, etortze zitzaizkian jendia eguerdiko 3:00 galdetzea badakazu arraia, badakazu antxoa. Eta ez bukatu dut, eta oilarrak eta bukatu dut, esan joske 3:00, ezin dut ezer eskaini beak nahi dutena. Eta esan, bideotxo bat bialiko izut, eta lanian zaudenian ikusi dezakezu ze mostraro dakaten, eta, tontakeri horrekin hasi nintzen, eta jendiak hasi zan gehiago eskatzen, eta pandemia garaian, banaketakin hasi nintzen. Orduan koizit, bi gauzak elkartu dira, eta garrandei itxita gero, banaketak hasten naiz, egun batian Donostira, bestatean Astigarraga, Oiartzun, Errenteri, leku ezberdin eta egun batzu finkatuta. Eta hoan azkeneko nobedadia izan du da, erosi du nire kamaratxo txiki bat, prestatzen dut arraian nola egiten den, eta jendeak ere ikusten du nola lan egiten duten. Bueno, Joseba, hemen gelditzen naiz, 4 arraina urdin hauekin, eta beste batian, zen edaki, gehiago utziko izuet, nahi baldin baduzue. Bueno, hemen gelditzen naiz, Santa Maria Errentegian, eta beste bat arte. Aio! Haupa Maitena, bikain, argi eta garbi utzi dezu, eta egia zan, ze garrantzitsua dan arraia jatia, eta ona, eta urdinak, gero eta omega 3 gehiago daka, olakoa, biarte zuzuko rolatu darten ibiltzeko, ez da? Bai. Bueno, eta aurrenare bai, zai egongo gea, beste ozer kontatzeko. Eta gero, ze hona horratatzezun argazkiak eta bidaltzen dezuna, eta egia zan, oso aproposa, hori, berandu ibiltzean antzako. Bezarka da hondioa eta jarraitu horretan. Bueno, gurean jarraituko dugu. Arraia gontzen dakau hemen, batzu ja oso ondo txikitu dezu, guain piperra ingozu. Ados? Piperra, badakizu nola kenduen txortena. Ez? Bueno, errezingo dugu, Beitu, biera daude. Batzuk egiten dugu txortena luzio limaka barroa zanpatu, tatea eta teitea. Eta beste lehenko diona da. Hola moztu, horrela normal, eta pepitak eta kendu hemen bera gota organikoa, eta hoi ere bai tiretanin, bale? Enbede laukitxotan tiretan ingozu horrela, bale? Piperra dan tiratxo batuko egiteko. Nahi oso laukitxotan? Hoi da, erditik moztu eta gero tiratxoakin, bale? Pepitek atea lehen da bizi. Bale, eta nik jungo nahizena da, ere bai beste piperra martxan jartzen. Ningo etena da piperrak, morroiak, azala nahiko potolo eukitzeu. Orduan zuritu ingoet, bale? Zuritu ingo deu, azalik ez topatzeko gero gure piperra dan. Bueno, eta hau esan da, jarraitu berdeu mingaina ematen, Janire? Bai. Bueno, nola prestatzen nahi zeate lehiaketa potente hau? Ez dakit, prestaketa berezian ikusten dut betiko bezala egongo zeatela prestatzen, ez da? Igual indar pixka gehiago egiten olatu potente hau hartzeko? A ber, ni lesionota da naiz, orduan... Lesionota ontzea, ja, ikusizu muletakin, barri joan, bai. Ze eukiezu? Eukiet, Puerto Rico joan jo Kalifornian lesionatu nintzen. Bai. Eukinun, esguintze ligamento lateral interno, de la rodilla izquierda. Belaunian. Bai. Vale. 3. gradua. Orduan ja, kasi... Kasi rotura. Eten da, ez da? Bai. Eta, horita gero, jurintzan Puerto Ricora, oso gaizki, oso gaizki. Bai. Nere euneko 60 edo gutxion, Bai. Azkenean 2 baino surfeatu nituen, zautan, eta gero Puerto Ricon, surfeatu nuen. Baina hori, jurintzan, nada, fatal. Gaizki orduan, Bai. Eta, Puerto Ricon azkenean fizio bat genekagun, pixkanaka hobeton neon, baina egia txarpeketa zizanean, berriz... Jo, se puztu, da gaizki garritzen izun, rekaiu nintzen, azkenean, hainbeste egun, hainbeste presio, hainbeste estres, hainbeste dana, belaunak esan zuen, listo. Listo, eta ezin zenun izan txapelketa azkenian, edo... Bai, inun, klasifikatu nintzen, da berrengo egunean bila belaunak listo esan zin, baina
baina, bueno, hori ya nik lehena nahi nanekan, así que, bueno, salon, pues ya está, recuperar, está listo. Eskerrak ematen izkion bela unai bintzat horrein iristako, no sé. Nik ez un espero. Ez un espero. Baina lehenengo txandan kalea junitzan, eskerrak repeska zeudela, bestela, vamos, osea... Bestela batez. Me da algo. Baina hori repeska zeuden, eta nik dana repesketatik inun, eta tarintzan lehenengo txandatik da fizioa izan nion, mikirera kasa, ez dut zerre pintatzen hemen, ez dut zerre egiten, da zantzi, joa, nire ezet, lesio bat ditizatoz, egon lasai, osea... Normala da, ez egotia uneko unea, ez da? Hoi da, egon lasai, azkenean, bueno, mundu guztiak egitu lesioak, mundu guztiak tal, eta, bueno, egon ginean bi ordu hitz egiten, azkenean ere psikologoa izan zen, eta hori, behin horita gero, zaikatu nintzen, eta etxea hitzen nintzenean, lehenengo gauza, berriz rehabilitatzea. Guan ja ondo nago, guan diken nago uneko unea, baina bai... Baina ja asizia ureta sartzen da pixkat orduan. Bai, ja surfatzen nahi naiz. Ondo. Eta Zeituan Australiara goaz, así que... Laizter Australiko temporada daitea. Bai. Gaurten beste era batean antolatu behar dituzue olimpiadak eukita, txapelketak eta, baten bat bertan bera utzi beharko zu edo... Ez, olimpiada baino tio, garrigan hiru txapelketa dazkau. Bai. Azkenean, Europako temporada abuztuan astea, orduan ez digu ezer molestatzen. Azkenean, hori, voltatzea olimpiadeta da zeituan astea Europako temporada. Txapelketa. Orduan, bueno, alde hortatik lasea daude, bai egia da, pixkat planak zaudizkigula. Trastornau. Bai. Beti Australian astea gaina temporada, Bai, ez da? Australian bitxaluketa dateia, eta hori, guk berrenagun pentsauta Australiatik, etxean... Deskantxo pixkatin. Bila bete lasai, igual hor, pitartian bidai bat edo. Baina, bueno, ez da, bidaia bai, bidaia teaukoa, baina ez de diversión, genek agun pentsauta, igual Indonesia... Ja, fokusioan berko zate, ja horra buru berarri, ez da? Nola Australian geuden, esan genuen, bueno, igual Australiatik Indonesian gatze geha, baste bete... Zukaldari bat ez dezue bihar, eh? Bai. Zukaldari bat bihar hola menuak prepatzeko eta... Zuraita jute esan aritzekin. Bai, badaki, ikun izan dela, bai. Ba, igual, ni egin biharko, olimpiadetako, ez dakit, denboraldi astean ni... Zoniko veganua kozina berko zu, Bueno, danetik zaudete, ez da? Vegano badaki bat edo baten bat, ez da? Bai, Nadia vegana da, bere mutila ere bai, eta beste dana, vamos. Beste danak danetik jatezue. No podemos vivir sin carne. Bueno, moldatu nintzen, hemen errez eta vegano asko iten deu. Egia, bai, zatik azkenian barazki asko jaten deu, eta azkenian barazki giniten dianian eta, vegano errez eta asko iteitugu. Hori bai, gio nik gustatzen beti bakizu, Txuleta. Urdai azpiko pixka gota, iru gilarra pixka, nadiantzako olako ikezken duen botako. Hori beste alde bateako utziko gehien. Ondo. Bueno, eta adibes, orduan prestaketa berdinak intzabiltzazte. Nola iten dezu egunerokotasunean? Nola entrenatzen dezu? Egunero saltzatzea ureta, nola iten dezu? Bai, egunero. A ver, obviamente daude egun batzuk, 6 metro, aize txarra... Claro, ez du laguntzen itxasuak, orduan bertan bera gatu behar. Aurre bai, hola o Bai, kuadraditos? hori de bai, igual pixka potolua guen bazu, baina bai, ja zurituta utzizkizu, eta ere bai, tiretanin eta horrela jarri. Ondo moitzezu labana, txukun eta garri utzi ezu. Ondo. Bueno, kontatu, a ver, nola itezu egunerokotasun entrenamentua. Lehin normalian, bako izango espaino bat ematet. Bai. Esnatu eta baino bat. Esnatu eta baino bat. Eta gozaltzen dezu, kafetxo bat, o sumo bat hartzezu, o zer jutezea. Aiunetan izatean bezala, edo... Depende. Depende como me despierte. Eta hori, baino bat itet, eta geho direkto, juten naiz entrenatzea, fizikoa. Normalian, nik zautza egitez fizikoa, aman, orduan. Tenian alde jun, daka, flexibilare hori, zukatzula ordua aplikazioan da listo. Bai. Nik normalian, amartera ditan juten naiz, bainoa hori, de 8 a 9:30 o 10, y zesala, pues... Eta hori bukatzezunean? Gozaldu eta entrenatzea. Ze gozaltzezu, adibidez? Ze gustatzen zaizu gozaltzia? Batzutan juten naiz, zure aitan taberna, zautzan surfatze badeu, txurrakin. Ondo. Txurro da nere koñatua, Eso es. Ez que bere mutia eta txurro lagun mina dia, oso zurlaria dia. Tubo Riders, Ai, anido da. Oie bai teituela tubo eharrak bai, Oie bai. Eta... Tito eta txurrito. Eta hori, gozalduta gero entrenatzea, behaiek lanea, hani entrenatzea, eta... Bakoitza bere lanea, alegia. Oida. Eta gero, bueno, segun zeholatu dauden, berriro ureta. Egun hona balin badao zenba baino matetuzu igual. 3 lasai. 3 bat lasai, Bai.
Katxila, mar. Eta hori, ez badaudolatu honak, etxea jun, pixka deskantza, bazkaldu, eta arratsalean beste baino bat. Osa, 2 baino, ia egunero. Eta jan aldetikan zein duin bihartzea? Edo nahezuna jatezu? Edo dietistan bat dagatzen norbait dieta jartzizuna? A ber, normalian, normal. No sé, o sea, como, pues eso, alubias, lentejas, Legumbre asko, barazki asko. Aragilla, arraina, ez dakit, normal. Makarroia, karroza, no sé. Eta, bueno, uretan esan dezure bai, txekeatzen dezula, aurrenengo baino adibidez nune ematen dezu goizaldean. Zautzan asko ikuste izu, Zumaia errazea, horruan zenba baino emandakoa zeare, bai, horrua da, bahia bat, Nik uste gehiena. Nik uste gehiena. Horruak barroka danak ezautzitula ja, Bai. Danak, eta horrua da bahia bat, da hola, Zumaitik ateatzen zeak eta aldea, eta aurrenengo bahia hori, izuztarriko harrila da, hola, rokaputa deitzean olatu famoso hori, horren behiko olatua da horrua, eta hor da, eskerra eskubila, eta bain erdiko olatua ere, bai, hartzen dana, ez dakit nola deitzean bain olatu hori. Erdiko olatua. Erdiko olatua. Azkenean guazi ginen erdiko olatua erabiltzen. Ikusten benun horrua, beti 2000 pertsona daudela, eskerra ez da olatu oso erresa. Behin zagadon, behitu, hemen eskerra dago. Probatzen hasi ginen, guain arte, igual de gente que da igual Janire deituko jo. Izen bajarri berko jo, ez da, Janire? Erdilla, eskerra eskubila, erdilla, ya está. Eskerra eskubila eta Janire. Hori ez. Ai, ama. Bueno, eta zenbat aldiz ikusi duten bai, zure ama, zuen zain, zuen eramaten, eguardiro, eskola eta gero, zenbat bider. Bai, azkenean guk hori. Ni uste dut olimpiadetako zailkapen hau zure ama ire bai merezi dula omentzia, ez da? Olimpiadeko zailkapena beste dana. Eta beste dana, guantzetan zure ja. Egia da, ama batek, bere semia batik dana iteula, nire amakin du, nire aizpa batik dana eta gehiago. Dana eta gehiago. Gu lau semea laba. Orduan, beak lana itiaz lagazun. Zuekin egoteko buru belarri une oro. Azkenean lau mes eta txorrada bat. Zenbat garren haziazu? Ni lehenengoa. Lehenengoa. Eta azka ni nire aizpa 2 urte baztio, eta gero biskiak. Eta gero bibiki, zenbat urte daka txikiak? 15. 15, eta surfa egite aldue? Bai. Bai, ite du. Baina divertioa. Zue bezain beste ez? Ez. Ez dia uretatik ateatzen, ez da zuen sinistuko. Nibere ama egoten da, ranplan egon da, hola, baina zenbat ordu egon zen ranplan. Horruako izkinean, portu aldian, leku guztitan, Danian, Deban, ez dakit Donostin, Danian. Ona. Bueno, eta aizpa nola dator? Aizpare bai txapelketetan datope ibiltzea alda? Aizpa bai, Bine Guerrera. Bine Guerrera? Nei, etzai bat gustatzen bere kontra... Lehiatzia? Zergatikan? Bildurra mateit. Bai, Zergatikan? Azkenean, que te gane tu hermano pequeño, pues... Bai. Pues no es muy agradable. Nei gusta izen, ni beti anai txikillen izan etxian. Claro, tú sí. Txikillak irabaztia gauza hona da, Beaire bai, me encanta garame, pero... Ona. Bueno, Janire, hemen aigia itzein da lana egiten ebai, Ikusi zuen zemat aurreatu deun. Piperra dantzako, dakau hemen ja tipulina, 2 piperrak eta baratzuia. Utzi behar dugu ondo goxatzen, hemen ni hain naiz. Manjaboiteko batzuiak zuritu itukio piperminakin goxatuko ditugu morteruan, eta ingo deuna da, bigarrengo erreportaia bat ikustea jun. Zehazki jungo geak, kontzet gastrobarrea, eibarren dao, eta ikusiko zuze gauza goxuak, iteituen bertan. Guazen area. Kaixo Joseba, egun hon, ongietorri, kontenta bernara, Eibarko herri politera, eta nahi baduzue gurekin sartuko gerat barrura, eta erakutuko dizuegu ze sokaldaritzan mota daukagun. Ongietorri. Gure taberna horien dela 9 urte zabaldu genuen, hasi ginen sokaldaritzaz maiteminduta gaudelako, oso ibartarra geralako, eta ikusten genuen, bazegoela behartxo bat, eta gure beharrak asetzeko, eta herriaren beharrak asetzeko, goza polita zela. Eta gure kale berria da, lehen hemen txezegoen Alfako fundizioa, edifizio beltz bat, eta batean sortu zen, erreka inguruko kale bat. Eta horregaitik ikusten leku egokia zala, eta gure proiektuekin oso ondo zetorrela. Gero, beste ekintza batzuetan ere parte hartzen dugu, futboltariarekin oso lotuta gaude, berekin lan asko egiten ditugu, eta herriko jai eta parranda guztietan hortxe agertzen gera.
Gure ibilbidean, Gipuzkoako pintxo 3. saria irabazi genuen, pandemia eta gero, aurten ere karnabaletako apaingarri txapelketa ere guk irabazi genuen, eta oso saltzeroa gera, aldugun gauza guztiak ite ditugu. Gure sukaldaritza mota bapatekoa da, bertakoa, lagunen artekoa, etxekoa, eta ez dugu esango kilometro zerokoa geranik, baina alba dugu inguruko gauzak ite ditugu. Eta gure etxean ikasitakoa, amak egiten ditun platerak, gauzak gertukoak, lapikokoak, eguneko menua daukagu karta, daukagu degustazioa, eta egiten ditugu, eskatzen dizkiguten ipuin guztiak. Gu garai batean, Euskal Bizikletarekin ere katerina egindakoa gera, eta klienteak eskatzen duena egiten dugu. Beretako daukagun baldintzarik onena da oso talde polita daukagula. Gero ikusiko dituzue potxa batzuk prestatuta begia hundiekin oso goza direla, eta gainera pixkat desberdina da, bakaioa ere oso goza daukagu, zapua ere asko gustatzen zait bertakoa. Ikusten dugu, azkeneako joerak direla barazkiak, landu, orburuak, Butarraino erentzako egin ditut orburuak behin baino gehiagotan. Taberna honetan, Real Madrida osaltzen egon da Florentino hemen, Florentino, Butragueño, Sánchez, hemen txegurekin egon dira. Eta esan bezala, sukaldere goko gera eta potxak begia hundiakin irakuteko izuet, eta ikutsiko duzu zelako plater bikaina, erresa eta gozoa da. Ni Josunaz, kontenteko sukaldarianaz, da gaur Oskarrek esan daben moruen, potxak begia hundiarekin egingo ditugu. Azteko, hartzen dugu berakatza tipula eta piperberdia, eta zuestitzen ditugu. Errezeta hau, behin, ekarri zauen Oskar potxa freskuek, da geneukan emetiken begia hundisa da olagarrua. Eta pentsau geben, segaztik ez dugu nahazten dana, eta egiten dugu gauza ezberdin bat. Barazkiak, behin, eginda egon, sartzen diogu ardo zurixa. Gero, ardo zurixa hostien, begia hundia garbitzu behar da txikitu behar dugu. Behin txikituta sartzen dugu, sartagin batien, da zuestitzu egiten dugu. Behin zuestituta, sartzen dugu brandia, da flanbeatu egiten dugu. Botatze hau, potxak, da potxak hostien, tomate saltza apur bet. Da platerra hau, pare bat urte aramatza gure kartan, da bezeruen artean oso arrakastatsua da. Potxekin batera eukinja, fumetakin estaltzen dugu, da itxibiauz gozten 55 minutu. Behin potxak eginda, botako diogu piperrautza, piparbeltza eta gatza. Eta dekoratzeko gure ikutu berezia, olagarroa, plantxan errea. Joseba, hau da gure gaurko platerra. Plater bikaina, badaki kopiatuko duzula zure programarako. Benetan, ikusgarria, goxoa, konten tabernan, konten gastrolekuan, etorri barrera eta jan eta probatu. Eskerrik asko, Joseba. Haupa bikote eta haupa garten dezuen maitasuna. Zeitxura, potxa horiek, txibilakin, da geho ja, jarri zuen olarru hori, ai, ama, zuzu maiarra izan da olarru salia izango zehazta, ba? Bai, kiston olarru salia geha, gaineak hau, iraian, Dia del Pulpo. Olarru eguna, izateana, bueno, hortan zanibiltzeko ezin hobia. Ona. Bueno, eta olarru sopa hori ja forteagoa da, ez da, Este es un probatu, me katxe, dama sumai arrazan da. Bueno, egia esan olarru sopa da zerbaito la sustantzia ondila dakana, eta pixkanaka probatu behar da, pixkanaka. Bueno, ingo deuna da gure errezetakin jarraitu. Hemen, ikusi zuen piperra murrizten nahi zaigu, utziko hemen beste 3-4 minutu murrizten, eta gero ingo deuna da, ja, txitxarro gainen jarri, eta horre usteun vaporiakin bukatuko dugu egiten. Eta hain behar deuna da, esan deun alinitu hau prestatu. Ordu, nik hemen leheno pare batzui inditu majauantzako, eta baita ere biharko deuna da hemen iteko alinitu hau, eta hain behar dezuna leheno bezala, lauki txikita moztu, bale? Orduan batzu jauken dingo dugu hemendikan, eta gero majaua hain behar dut hemen gure piperra dai aberastasuna botatzeko, eta pikante sali altzea. Ez hain beste? Ba, igual bestela beste egun bateak utziko du manjaba. Osea, manjaba honekin goguna da gure piperra da aberastu. Nahi zu botatzia? Bai. Venga, orduan botaingo jo. Bai, horrek ez da asko pikatzen, no? Ez du asko pikatzen. Aita botatze jo, así que... Bai, botatze aldio. Bale, ba, botako jo gaurre bai. Eta gero bestela, ba, ura euki onduan jateko garaian da listo, ez da? Ondo. Bueno, Janire, eta etorri dian lorpen guztien artean zin izan da
berezilena, zenekin goxatu ezu gehiago. Bueno, guandikan honekin ustetu guandikan ez dizuela ez da utzi goxatzen, ez da? A ber, nik uste ez dara ez da galdetu ber, olimpiadetako lorpena... Beste dana garrapatzeitu, ez da? Bai, beste munduko gauz bat izan da, egia da pena, etxeku bataz oso urrutin neola. Orduan, bueno, beste lorpen batzuk, adibidez, amakin irabazitut Europako 3-ak. Orduan hori oso espeziala izan zian 3-ak, batez ere anetere bai urtzelako, da aneten lorpenare nik asko bizitzet. Zegona. Eta, bueno, gero pantine espeziala izan zen, junintzen nire aizpakin da titokin, izan zen nire lehenengo txapeketa ama gabe. Vale. Orduan horrek ere beste, bueno. Goiz ez, ama etxian geldiu. Bai, sabet, ama gabe jundaneon, baino, bueno, beti entrenadore batekin, eta txapeketa hori izan zen entrenadore gabe, osea, titokin eta nire aizpakin. Orduan, bueno, beste modu bateko txapelketa, ondo batea esana, así que naiz kejatzen. Zegona. Bueno, eta txapelketa hau guztietatikan, zein da ez zaizuna gustatzen galtzia, o esatezuna urtero bai ane, o egon berde bai edo bai, zatikan berezia da, o ez dakit, egoten dira zirkuituan egun bereziak, ez da? Olatu bereziak, ez dakit. Bai, ni galiziakin, kiston konexioa dakatela guztet. Galiziakin? Bai. Baina ze mariskito talbariñokin, También. Vale. Ona. Eso es un plus. Un plus, onda. Baina ez Galizian, bueno, ni beti da nik izan ez Galizian. Ai. De hecho, nire lehenengo txapelketa Galizian izan zen. Orduan, ez da, nik Galiziakin kiston konexioakat. Beti juten naiz da beti txapelketa hon batitet. Así que, egia esan horrekin, kiston guztua, beti dazkatu guak Galizira voltatzeko. Bai, jutera izen bako ditzean, hori oso ondo pasatze oso ondo jatea, hori garrantzitsua dela. Dudi gabe. Eta, Azkenian dana bildu behar da, eta danak ingoxatu, eta... Egia da, ura hotza dela, baina, bueno, todo lo se puede. Hori, esan behar, ez daizu gustatzen beste leku paraiso batzuta jun eta goxatzia? Bai, tamien. Emaio zu guain honi, bale? Hau zundu indezu, botako jot honea, eta hori berdin egin, bale? Txikitu, bai, pare batekin igual, bueno, 3-ak, venga, hartu eta aurrena hola moztu, eta gero laukitxotan ingo dugu. Vale. Eta ez daizu adibidez, ez dakit, Australian edo... Ez dut inoiz... Hain kompetiua, así que ezin izan. Aurten zoaz lehen da biziko aldiz orduan? Ez, Australian egon dana, baina ez... Txapelketetan ez? Vale. Eta zego zonatan egon zean, esatea leku eharrak bai oestia, ez da, behian da ona, eta gero da ekialdia, ez da, golkoz eta hori. Ekialdia beti, eta hori. Aurten, sabai, ni ondana, ustez bi aldiz naizela. Koronavirusak anarrapau zigun nahi eta nadiai. Bai, Eta nola moldatu zinaten, hangeatu berri zantzen duten? Aukera zion, hangeatu da ber, ke pasa? Bai. Rubenek hori intzun, eta oso ondo da zitzaion, Eta guk esan genuen, gu buelta, osea, ni azkenean gazte-gaztian nintzen, eta esan genuen, amak esan entzin, osea, buelta, korrika. Korrika, buelta etxea. Eta egun berdinean gazkun bat hartu genuen, eskala Munitzen ingenuen, da Munitzen fronterak itxi zituen. Eta Munitzen gatu ginen nahi... Ataskauta, no? Ataskauta, Bilboako egazkin kantzela bintziguen. Eta esan genuen, eta bain zeitede, osea, ez da, egazkinik, eta justo Madridea egazkin bat aurkitu genuen. Eta Madridea. Eta gu hartu, eta Madridea, jo. Pero Madridean ere gurasoak bila etorri zian, Ja, nire harra da, emeretzi indituzu ja, eta emeretzi urtekin zenbat buelta eman dituzu ja munduan zehar, ez da? Asko. Asko, ez da? Bai. Eta ez dakit, lekun bat baldakazuela txintxilikan esatezuna, ba, honean nahi jun, eta berra aukera dakaten juteko, zeatik irrikitan nago angolatu garrapatzeko, o ez dakit, igual beste bideia berezin bat iteko. Pues, nik uste nahi nun Danian ondan nahola, ba, Indonesia, Brasil, Australia, Kalifornia, baino esintzan, osea, nola nagon Bilbon enpadroen auta da gauza goidanak, era imposible. Así que... Bueno, hoi listo ere bai, Hoi botako dugu honea. Tomatekin. Vale, hoi da, bota tomatian gainea, oso ondo. Eta bain ingozuna da, piper hoietako batzuk garbitu ingoitugu. Bueno, garbitu... Habiendo garbitu. Bueno, hain ditu garbitu, ez dela borobiltxota moztu. Garbitu itea irikita pipita baino igualdu. Ingozuna da, arituak ingoituzu horrela, vale? Aritu etxo batzu prestatuko dituzu, eta listo. Eta que botana esun, ez? Botengo de, bai. Hola, gerrasitak urtuko dira eta zaporia emango jo, Hay gente que no le gusta dicho mundo. Ondo indezu. Eta esan dezu Bilboan bizi izan zinala hori ikasketan historiagatik, ez da? Bai, bueno, ez, nire nintzen Bilboa bizitza surfagatik. Surfagatik guntzinen Bilboa?
Bai, zean... Errekan jarri berraldu olatu hau, ze? Bueno, Bilbo ez, Getxon. Getxon, bale. Han, han dago basketimeko residentzia. Bai, Da, gondala ba hori. Urte horietan basketimek proiektua zekan, bai. deke bai jartzi zegoela entrenadoria, etxia, janaia, dana gratis. Orduan, aukera eman ziguen nahi Ruben Danadiai, eta esan honun, pues, por qué no? Baseatik ez, badudik gabe. Eta jun ginean, egon ginean urte terdi. Baina etzi zuen kuadrau. Ez, azkenean gauza asko gertau zian, ez gero guztiz guztua. Esan genuen, bueno, Bueltatzea. beste bideo batzu dazkau, así que bideo jei helduko Ekingo jau. jau, eta listo, ondo. Eta, zesan behar nizun, esan dezu surfatikan bizizela, hor ikusten dut, zenek laguntzen dizu gehiena. Basketimek laguntzen dizu, azkenian gero ze sponsor gehiago azkazu, zenek laguntzen dizu gehien. Bueno, nahi principalki Roxik laguntzeit, txikitatik gainea. Eta gero, badaude, Eusko Jaurlaritza, Eusko Gobernu hauek laguntza bat emateiguen. Bai. Dana justifikatu behar dezu, faktura danak eta bialdu behar dituzu. Baina, azkenean diru laguntza handia da urte bukaeran. Eta, Bai, zatikan... Amak esate, gu surfian oiagatik jarraitze dugu, laguntza hori ez bazeon. Ezingo zenuten Ezingo jarraitu. nun, Bai, zatikan azkenian, nahi bazu mendilan ikasi, gaztuak handila dira, eta nahi bazu segun zertan ikasi gaztuak handila dira, Oida. baina surfian, hainbeste bidaiatu behar da, etxetik kanpo egon behar da, dana patu behar da, eta azkenian ez baizu norbait laguntzen ehundoko gastua da. Hori, diru laguntza horrek nahiko dirua da, orduan egia da, kiston lana dela, ze dana justifika berdezu, faktura dana, memoria bat inberdezu. Kunintzan Portugalea, ez dakit ze egunetan, ez dakit zeinekin, eta bizin bat... Dana kontatu behar dezu, argi eta garbi usteko, Beste da, arazoak aldizkizu duki, da ez eman diru laguntzari. Claro, ez bazu ondo kuadratzen historia hori dana, eta ez dizu ematen, Oida. Bueno, alde batetik ondo dago, merezi du nahi earki emateko, ezta? Beste batzuk igual ez jaso eta tantzan ibiltzeko, ezta? Batzuk esate batzu, imaginau. Aurten, 5.000 euro. Bai, Gaztautut. Eta gero gastatzen dituzu 2.000 euro, bai, hor ja arazoak. karo. Ondo pertsa berdezu, ondo planta berdezu urtia. Arazoak ez eukitzeko da, ez pasatzeko diruz, o ez gutxillo eukitzeko. Eta orduan, hori. Hori, kudeatziar ez, diarresa izan behar, ezta? Adi, biblibertzea kontua ibira, ezta? Bai. Gero, basketimek behin mundial batea jute zanean beka bat emate izu. Bai, Eta beka horretan da minimoa parte hartu, da gero, depende ze puestutan gatzezean, te da más dinero o menos. gutxillo. Hoi da. indezun erantzunan arabera. Bai, hoi da. Ondo. Eta gero, hori Roxik, ematein, erropa eta dana, aparte de dirua, erropa materiala hori ere importantia da, ze traje batek pila balio. Trajiak, bai, trajiak, Laurehun euro erropa. edo. Eta gaina pila bat puskate dituzuela, eta, bueno, pila batez, baina Baina hainbeste asko, erabiltzen bai, du ez dala ni asko. bezala traje bat urtean 20 baino matitu, azte baten 20 baino matitu, Hoi da, ba, orduan desgastatu iten dira. Eta gero, hori, suertia dakat, materiala, kiak, inventuak eta kreaturezek da zenzuozek. Vale, Eta gero tablak, kabiankak. Kabianka, ze ona. Kabianka zarautzan daka enpresa, agotekin batea, Agotekin. Mikel Agote hori jotarra, eta egila zan eundoko taulak iteitue. Bueno, hemen ikusi zu, hau da, pipermin hori indetena batzu jakin honek emango diona da, honei, pikantze puntu hori, botako jau pixka gainetikan, igurtziko degolare bai. Eta hau ikusi zu, limoitan india, horreati zeuden ia txurillak, eta goen nahi dana horko vaporiakin bukatzen iten. Bale, hemen, inbiar deuna da, bakarrikan ardo zurillago eta goxatu, eta ingo deuna da perexil pixka pikatu ikutu berdia bat emateko honei. Botako dut hemen ardo txurilla, murrizten utziko dugu ardo txurilla, perexila pikatuko dugu, eta utziko dugu hemen 2 minutu hau goxo-goxo egiteko, eta ingo deuna da guantxe platera gatu. Ez moitu. Bueno, hemen txaigea, piperra dateatzen, ikusi ze xamurra geratu zaigun, hau dago mantekila bezala, vaporian inda. Jarriko ditut 2 pusketa, bio jarriko dugu bestian. Bueno, eta Janire, ez dakit, zoz esateko dakazun, o guri edo norbaitei edo ez dakit. Eskerrik asko. Eskerrik asko, hore bat izan da zu hemen izatia. Jarraitu goxatzen, goxatu arazten garrantzitsuena hori dala. Eta beste gabe, txapela ekartzen bazu ondo eta bestela ere bai oso ondo. Ez dugu bihar hemen garaipein gehiago. Bakarri nahi deuna da, zue goxatzia,
gure surfa mundu guztira eramatia, eta besteik gabe, gu hemen jarraitu dugu, sukaldatzen. Hemen txeak hau, eundoko plater goxuen deuna, txitxarruana, piperra dakin, eta launak. Mi esker horreteatik, eta Janire, benetan, Zuri. goxatu. Nos en el agua. Nos vemos en el agua, ahí ya, en el barrel.